Kaixo lagunok! Kaixo! Hemen da ikasturte honetako bigarren busti saioa. Zain zineten, ezta? Zuek ez dakit, baina ni urriti momentua biristeko herrikan nengoet. Bazen garaia. Asko pozten ez du biok hemen aurkezten egotea iratxe. Gora gu! Tagotarrak, sartu kareta! Tira, aurrekoan oso modu berezien aurkeztu genizuen saioa. Gogoratzen iratxe? Bai, oraingoan ere originalak izaten saiatuko gara. Prest? Bigarren bustialdia, gozamen galanta, musikaz laiazteko, bonadako kanta. Jarraian txistirriak, barreta algara, amaitzeko esketxa, ningainan euskara. Kaixo, ongi etorri, musikaz blai, saiora. Dakizuenez, boladan dauden lau abestiak aurkeztuko dizkizuegu. Zeintzuk proposatuko dizkizuegun asmatuko zenukete? Hauxe da, niri burura etorri zaidana, haxe. Apatze, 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 Arane, nik ere abesti hori ezagutzen dut, baina guk euskal taldeak ezagutuarazi nahi ditugu. Ados, ulertzen dut bai. Euskal taldeek mundu mailan fama lortu ezaten nahi dugu. Tira, urtarrilean zetak lortu zuena eta martxoan, eta esek egingo duena ez da makala. Eta horretarako, guri dagokigu euskarazko abestiek entzutea. Ea kantauek arrakasta duten. Bat! Zea maiz talde mitikoaren elektrizitatea kantak 25 urte betetzean moldatutako abestia! Janus Lesterren minutu bat kanta! Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzanean. Denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Betirako jetxiko den Tir Mafia taldearen mereziote. Gontzen mendibilen abesti mitikoaren bertsioa. Mereziote, bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko mereziote, bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. Salvadore, disko berriko, bazan kanta. Ikusten ez dugunaren gainean. Izen berriak idatzi loren hizkuntzan. Erabaki artean hau zertan. Kanta puska. Ezagutzen altzen dituzten? Nik guztiak ez, baina gehienak gazte erratean entzun izan ditut. Nik ere entzun dut gaztea bai, baina baita gure Spotifyko zerrenda ere. Azken, lau abestiak bertan entzun ahal izango dituzue. Bueno lagunok, ondo izan. Agur! Spotifyko zerrenda ederki luzatzen ari da. Euskal musikariak topera dabilte kanta berriak sortzen. Melodietatik algaretara pasatzeko unea iritsi da. Algarekin ere melodia ederrak egin ditazkegu. Entzun ditzagun tartean laitukide batzuk bidalitakoak ere baditugu. Aurrera! Elefante batek zer esate dio gameloari. Zergatik dituzu titiak hor gainean eta gameloak eratzute dio. Eta zuk zaki jarpegian? Egun batean
esan zio irakaslea Jaimitori. Jaimito, esanazu dizkibat atik efera. Eta esaten du Jaimitok. Eta irakasleak esaten du. Ez. Eta esaten du. Eta ez. Eta oraingoan ez badezu asmatzen, balkoitik botako dizut esaten du. Eta esaten du zein da B. Eta ez dunez asmatzen botatzen dio balkoitik eta esaten du. Orduan esaten du irakasleak. Oso ondo asmatu dezu! Munduko zein hiritan egiten dute Los Erraldon? Bartzelona. Bartzelonan bakarrik ez, Londonen ere. Egun batean, umetxo bat amorarekin zijoan kaletikan eta gero esan zion amonari umetxoak. Amona, alditu lurretik hartu gauzak eta amonak esan zioen ez. Ezin dira lurretik gauzak hartu eta gero kaletik zijoaz pela. Amona erori zen lurrera. Eta esan zion amonak umeari, umetxo, lagundu lurretik altxatzen eta umeak esaten dio, ez, lurretik ez dira gauzak hartzen. Mila esker, Laia zuan eta gainat, zuen txistirrak bidaltzagatik. Badakizue, zuena grabatu eta Blaitu klubera bidali hurrengo saioan agertzeko. Bueno, eta eskitxaren ordua iritsi da, zer gertatuko da gaurkoan? Zer xelebrikaria gertatuko zaie? Nun egongo te dira gure protagonistak? Euskalo, ea gustoko duzen, ikus dezagon ba! Kaixo, egunon. Gaurko matematikako klasean problemak ebatziko ditugu. Problemak ez. Dakizuenez, problemak identifikatzea eta hauek ebaztea oso garrantzitsua da eguneroko bizitzan. Bale. Ea ba, entzun nahi, Puntzaren azken kontzertuan 8.000 pertsona elkartu baziren, Fermin Muguruzak Miribian eman zituen 2 kontzertuetan bakoitzan 15.000 pertsona elkartu baziren, eta Zetakek Navarrarenan eman zituen 2 kontzertuetan bakoitzan 15.000 pertsona elkartu baziren, zenbat pertsona elkartu ziren denera aipatutako kontzertu hauetan? Julen, zer egin behar da, batuketa edo biderketa? Kenketa edo zaktiketa ez behintzat. Hau oso zaila da, zenbaki oso handiak dira. Baina Euskal Herrian baldauden beste euskaltzale? Niko akiten antzuna 54.000 ikusle. Baina, Julen, zein da kasunta problema? Tira ba, ze problema proposatuko zenukizuk, Aitor? Haurren gehiengoak euskaraz egiten badu gure ikastolan zergatik egiten dute gazteleraz nerabezaroa iristen direnean? Julen, nik beste proposamen bat daukat, ikastolako guraso asko eta asko ikasle ohiak izanik zergatik egiten dute gaur egun gazteleraz. Hauek bai problemak, ean orden hauek ebazteko gai. Bueno, ez dituzte ez problema txikiak bota. Ez, sorginkeriak ezagutuko bagenitu problema hauek ebazteko. Ze sorginkeri eta ze sorginkeri ondo. Erresa da, euskaraz egin eta listo. Baita zuek ere. Blaitu mingainak eta guzti euskaraz. Agur!